ospatzeko eta harro egoteko arrazoi asko ditugu. 24 herritako udalerria gara. Kulturak pizten gaitu. Barraskiloak bezala, kalera ateratzen gara, euria geratzen den bakoitzean. Eta 2020ko aiarako jaiak ere, ahaztezinak bihurtuko ditugu. Konfinamendu egoeran egon arren, etxe guztiak festaz betetzera goaz. Nola ospa ditzakegu aurten gure herriko jaiak? Lelo horrekin, umeen marrazki lehiaketa abiatu dugu. Etorkizuna batera marrazten jarraitzeko. Gainera, apirilaren 28an, eguerdiko ordu batean, aiarako herri guztietara helduko da San Prudentzioko erretreta. Danbor hotzak aiarako kanpandorre guztietan entzungo dira. Danborra jotzera ateratzean, animatu, bideo bat grabatu eta guri bidaltzera. Jasotako irudi guztiekin udalerriko bideoa osatuko dugu. Deskargatu abestia, irubebikoitza aiarakoudala.eus webgunean, entzaiatu etzekoekin eta jarri dezagun aiara dantzan. Apirilaren 28an ordu batean, astindu ditzagun balkoiak, astin dezagun aiara. Gora aiarako jaiak!